Oso hilabete importantea da niretzat. Ia, imaginetan duzuen, zer dan. Lehenengo eta behin, bai. Dekotezen pinta honek zer ikusi dekie ingo dugun bideoagaz, Zutean nau eta bi kandela. Eta izin behar ingenieroa jakiteko ingo dutela urte betetxe tarta bat. Segaitik bazenik apirilean iten dutez urteak. Eingo duten tarte izango da super erreza, danok egiteko modukoa da eta gelituko sarie super ondo. Koazen! Bagoz ja beitulez gure maien, bai? Ez pentseu ni hartu honetakoan azenik, benetan makurtuten hau, baina zuontzako danetarik, Zuontzako ni ipotxoak bihurtu aldazta dana, Zuontzako. Orduen, errez hasiko gara osagaikaz. Lehenengo eta behin, behar dugu basea, bai? Barruen sartzeko zuek gure dozuena, nik kasu honetan erabiliko dut. Mermelada eta izoskie. Izoskie, kontuz izoskiegaz, ez aitezi izen ni moduko tontoak, eta ez eroz izoskirik espadeko zuen kongeladoreri. Bai, holan da, nire kongeladorea apurtute dau, eta bai nik erosi dut izoskie. Zergaitik, batxutan honek buruek askorik ez dozte moten. Eta gero, kanpokoa apaitzeko behin barruko hainde dauela, dekogu nata, txokolate krema, dekogu bai txokolate chipseko bai, eta gero lako hipopotamo batzuk. Lamonda direzela, gelituko direzela, super preciosos. Bauz barik hasiko gara gure tartagaz. Eingo dugun lehenengo gauz izango da pastelak beko solairu, Hau, beteko dugu, bai? Zegaz beteko dugu, oingoan beteko dugu izoskiegaz. Bale? Eta honek... Bale, bueno... Bien. Bale, ondo. Honek, esteko... Bale, esteko apre fácil, eskerrik asko, bai. Bale. A ber, mekanismo balandabe ez da oso ona. Dendariek... Hau ez dakit... Se demontreran, baina hau da txapuza bat. Bale, hartuko dugu guztako txikiek. Holan. Eta gongore pinten. Hala, holan. Bale, nahiko. Hau gordeko dugu. Ongi piriko dugu, goiko partea. Erdikoa. Bigarren pauso da mermelada. Botako txogu mermelada. Goian baten laguntzaz, hala. Botako dugu mermelada, holan. Perfecto. Azkenengoa gainean, holan. Kanpoko aiteko hasiko naz botaten txokolate krema. Erabiliko dute txokolate pepita honek eskinan. Bai? Ingo dut holan eskinan botako dute holan. Bale, amaitu dut inguruko aite eta aiam. Eta oin ipiniko dutez hipopotamoak erditik. Bai? Holan. Bat. Bost. Hipopotamoan inguruen botako dutxete txokolate pepita, baina handiagoak, bai? Ai! Ipinita gero txokolatezko pepitak ingo dugun izango da, hau albokoa dagoen apurtxuen motz, beteko dugu natagaz. Ai! Holan, prik, ai ba ez. Ba holan ez, sezikinduko zue dana. Fuera. A ver, ba urtetan dara bajar. Alegundo urtetan. A ver. Txulez, hau da urtendan tarta, nahiko polito urten jata esan behar dut behitu, baina hemen ez da amaitzen dana faltean dire kandelak. Hola, nik uste zue egota bat. Ez ikuste bauzu amabi txarto. Behin kandelak ipinite, oingo dugu putz! Claro, honek kandelak berez... Ja. Ai, vale, uf. Buah, ez, bai, ba. Ai. Bueno, inge eta purtsuet gatsa izetutea biek batera, baina ingo dut bestea. Horregaz bai behitxulez, zorionak niri, badakizue, urrengo jame bai, hemen zuokaz iruzkinek idatzi, arpidetu eta babes gehiago negaz agurtzen naz. Musu asko, eskerrik asko dan hori, eta laster barriro hemen, negaz.